eraso matxisten indizeak ez du gure herrialdean eta gure hirian desituratzen uzten, eta argi dago ez dela gauza ona. Non salatu dezaket, pentsatzen du jende askok. Horregatik, bortxaketa eta eraso asko salatu gabe geratzen dira. Gure hirian ez daudelako leku seguru askorik. Honen kontra, Koldometzerenaren bigarren filosofia taldeak udalari hirian puntu more iraunkorra jartzea eskatzen diogu. Gune moreak leku fisikoak dira, non informazioa ematen den, laguntza ematen den eta eraso matxisten aurka borrokatzen den. Sinadurak biltzen aritu gara Gasteizen puntu more bat jartzeko. Seguru sentitu beharko ginateke Gasteizko kaleetan. Beti gure bihotzetan. Guk sinisten zaitugu.